Egunon. Bueno, egunon guztioi, gaur amabi urte. Gaur bezalako egun batez, eta atzo bezalako egun batez ere, batu ginen, ona areatzara batu ginen Euskal Herriko, Ezkerreko, independentistok. Eta ez zaigu damutu, arrezkero, gune hau, espazio hau, espazio simboliko bihurtu zaigu guri ere. Gauzat kontatuko dizuet. Bilbotarrontzat, areatza, arrazoi askorengatik, ekonomian, politikan, kulturan, pisu simboliko handia du. Adibide bat, onabiltzen ziren garai batean Antonio Trueba, Unamuno, Ramiro de Maeztu Gasteiztarra, Tilo, Zuhaitz, Famatura, biltzen ziren ona. Han egin zuen Robert Capa argazkilariak, ba, Bilbo Gerra Zibilean erretratatzeko balio izan zuen argazki famatu bat. Eta han ere, han zegoen lehen Torrontegi hotela, hemen zegoen Londres hotela, Torrontegi hotela, eta han Arana hotelan Atletikek zea garaipenak ospatzen zituen. Bueno, menrollo, total, Torrontegi hotelean, Gernika bombardatu zuten egun berean, ba, George Stier kazetariak jakitzuen Gernika bombardatu zutela, eta lau aizetara zabaldu zuen. Gaurko lehendabiziko gonbidatua aurkezteko, lotu nahi dut espazio honekin. Ze hemen ere, gertatzen da, komunitate honetako ospatze simbolikoa, alegia, aste nagusia, Bilboko jaiak. Eta Bilboko jaietan, hainbat egunetan montatzen dugu alako hiri portatil bat, non geuk ezkera bertzaletik, aldarrikatzen ditugun eta defenditzen ditugun balioak, ideak, jokaerak, nagusitu eta proiektatzen diren, eta balio horiek dira, berdin dit, elkartasuna, auzolana, feminismoa, elkarren arteko zaintza, eta bar, eta, bueno, gure lehendabiziko gonbidatua, balio horiek guztiak, gorpuzten ditu, eta, kemelio, konpartzeroa da, Txomin Barullon aritzen da, laguntzen, honetan, edonetan, eta Carlosekin, eta Garazirekin, eta Aukenerekin, eta Agontzalekin, eta Angelikarekin, eta Jabotxarekin, eta beste herritar komprometiturekin batean, aurkeztuko da, maiatzaren, 28an, hiri honetako hauteskundetara. Txalo bero bat, Maria del Rio Pereda-entzat. Eskerrik asko, Lutxo. Eguerdi hon eta ongi etorriak bueltan, ez? Toki simboliko honetara, Lutxok esan duen moduan. Zuetako askok bezala, pentsatzen dutia gehienok, duela 12 urte ere hemen egon nintzen. Garai hortan ez nuen parte hartzen bildu osatzen zuten alderdietako baten, baina herritar moduan etorri nintzen, demokrazia eske, ez? Eskatzen zuen gazte eta feminista baten moduan. Eta zirrarak batu genituen, ametsak bildu genituen eta olatu erraldoi bat osatu genuen. Gure herriaren etorkizun politikoan eta baita sozialean eragin handia izango zuena. 12 urte pasa dira eta maite dugun Euskal Herria honen alde lanean jarraitzen dugu. Eta nik uste, beraz, baditugula pozik eta benetan harro sentitzeko arrazoiak. Hace ya medio siglo, desde que la juventud revolucionaria francesa en aquel mayo del 68 gritara «Sous le pavé, la plage», hau da, «Bajo los adoquines, una playa». Eta guk ere, gure iraultza, nuestra revolución, la revolución que suma la izquierda soberanista vasca, también comenzó en lo que antes era una playa, aquí, en el Arenal.
Pero lejos de apagarse como aquella las pocas semanas, 12 años después, seguimos aquí y con la misma determinación. Y eso que jamás nos lo pusieron fácil, la vigilia que estamos recordando es un ejemplo de aquello, pero es verdad que quienes conformamos EH Bildu no lo hacemos porque sea fácil, lo hacemos porque es difícil. Porque lo fácil es resignarse y renunciar, y lo difícil es rebelarse y construir. Porque lo sencillo es detenerse y dejar morir, mientras que lo complicado es cuidar y dotar de vida. Y por eso estoy tremendamente orgullosa de estar rodeada de gente a la que nos gustan las cosas difíciles. Amaitzera noa, badakit gaur beste batzuk entzutera etorri garela, baina bukatu nahi dut, gogoratzen, Lutxok esandakoa, Bilbon fokua jartzen, eta pentsatuz, maiatzean, seguru, berri pozgarriak izango ditugula. Baina horretarako gauza zailak egiten jarraitu behar dugu lanean, gure herriaren pasarterik onenak oraindik etortzeak datozelako. Beraz, gure urrengo erronka izango da maiatzaren 28an beste gau magikoa bilakatzea. Segi lanean eta gora Euskal Herria Bildu. Eskerrik asko Maria. Bueno, nik ura behar dut, bestela zikatu iten zait eztarrea. Bueno. Eskatu didate orain dela 12 urteko gau hartan pixka bat murgiltzeko. Nik imaginatzen dut hemen zaudeten guztiok oso ondo gogoratuko duzuela. Ni adibidez gogoratzen naz plaza eliptikoan egitekoa zela, baina azkenia aurrikusi zen jende pilo etorriko zela, eta ez dakit azken orduan ona mugidu zen. Gogoratzen naz mobilizazioak izan zirela Baionan eta Iruñan egun berean. Eta gogoratzen naiz, aste hartan, mobilizazio ugari egon zirela Euskal Herri osoan, justo egun batzuk lehenago, Espainiako Auzitegi Nagusiak beto jarri ziolako EH Bilduri. Gogoratzen naiz, hemen dagoen pertsona batek justo ordu bete lehenago deitu zidala eta esan zidan, aurkeztuko duzu hau? Edo, bueno, pues vale. Eta aldu nintzen, eta egia esateko, enekien zer esan. Aurrera egin genuen. Gogoratzen naz, ostegunean, maiatzaren bostean, ezeri ginela hor, eta zutitu ginen maiatzaren zeian, ostiralarekin. Ostegunean, 11:30, jende guztia altzatu zen, ja pentsatzen, konstituzionalak oneritzimen zabuela, baina, bueno, faltza alarma izan zen. Konstituzionalak oneritzia eman zuen, osteguneko gauerdia pasata, justo 20 minutu pasata. Bale, gogoratzen naiz gauza askokin. Gogoratzen naiz, batez ere, gaugiro edarra zehola, oso temperatura gozoa zehola, eta bat zegoela indar bat, ikusten zan, indar bat, barne indar bat, eta nik esango nuke hori dela, ezker independentistak beti eukiduen eta izango duen barne bulkada geldiezin bat. Eta gogoratzen naiz posarekin, osteko posarekin. Posa rarua, baina posa azken batean. Eta egia esateko ez nintzen gogoratzen, baina esan didate, akordatzen naiz jendeak atzikitzen zituen afitzekin. Hauteskunde demokratikoen alde ilegalizaziorik ez. Akordatzen naiz aurpegi askorekin, beste askorekin jasaz gogoratzen. Akordatzen naiz adibidez Martin Garitanorekin, hemen zegoen, hor zegoen, bat zegoen justo holtza bat honen berdintxua. Eta Martinekin gogoratzen naiz batez ere amaieran gora Euskadi askatuta oihukatu zuen. Gogoratzen naiz zurekin ere, Peio Urizarrekin ere gogoratzen naiz, oholtan zegoen.
Oskar Matuterekin ere, eta gaur gure artean hemen ez dagoen Aitziber Ibaibarriagarekin. Dandanak, 12 urte gazteagoak, baina gaur egun guapoagoak, eh? Hoi bai. Hiru alderdi egon ziren EH Bilduren munduratzearen atzetik. Sortu, Alternatiba eta Eusko Alkartasuna. Bueno, esaten zan, Alternatiba, Eusko Alkartasuna eta Independenteok. Ze sortu justo, sorturi atea sarratu zizkioten Auzitegi Nagusiak urte hartako martxoan eta legalizatuko zen urrengo urtean. Baina hala ere, EH Bildu gai izan zan, egun gitzitan eta traba askorekin, esaten zan, kasik 40.000 lagun ezin zirela zerrendetan egon, 300 hautagaitza aurkeztu zituen. Bueno, ba, gaur gurekin ditugu hiru alderdi hoietako ordezkari nagusiak. Hurbil zaitezte mesedez, Arkaitz Rodríguez, Eva Blanco eta Oskar Matute. Ikusten dut orden egokian jarri zaetela, oso ondo, gora protokoloa. Arkaitz, zurekin lehendabizi. Bueno, orain dela 12 urteko gau hartan, espetxean zenbiltzen. Nola bizi zenute espetxetan EH Bilduren sortze hura, munduratze hura? Bai, gogoan dut, ondo gogoan ere. Espetxean, bueno, azteko emozio denak amplifikatu egiten dira, ez, ikaragarri. Zoritxarrez albiste honak ez dira ugari izaten, eta alakoek bizitza ematen dizute, ez. Orduan gogoan dute, bueno, bai, Arnaldo eta biok Logroñon geunden, Logroñoko espetxean, 5. moduloan. Gau hortan, pentsatzen dute, bueno, beste jende asko eta asko bezalaxe, ez, pegatuta egon ginen telebistari, oso berandu hartu genuen lo. Gogoan dut nola, bueno, albistea jakin orduko, ez, ba, leiora atera eta oiuka, ez, izketan aritu ginen, ez gene deundelako ziega berean, ez, elkarren gandik gertu ere, eta gogoan dut urrengo goizean, ez, bueno, ziegak ireki orduko, ba, nola elkar besarkatu genuen, eta elkar zorion du ere, bai, ez. Azken batean, bueno, gu espetxean geundelako, ez, ba, bake apustu bat egiteagatik, herri honetara bakea ekartzen saiatzeagatik, esken atoki, ez, arras ezberdin bat eraikitzen edo posible egiten saiatzeagatik, eta nonbait albiste horrek, ez, Bilduren legeztapenak eta bereziki, bueno, ba, gau horretako argazki horrek, ez, jendearen aurpegiek, jendearen irribarrek, konstatatzen zuten apustu horren zuzentasuna, apustu horren arrakasta, eta apustu horren potentziala, ez. Gogoan dute horren ostean, ospatu ere egin genuela, ba, espetxean alako gauzak ospatzen diren bezala, ez, ba, ekonomatoko azeituna lata batekin, eta alkoholik gabeko garagardo pare batekin, ez. Eta horrez gain gogoan dut ere, ez, urrengo, bueno, minutu, ordu eta egunetan, ba, luz, ez, aritu ginelako, ba, bueno, albiste horrek, ez, urrats horrek zabaltzen zuen eskenatokiaz, eta eskenatoki horretan, ez, egin beharrekoaz, etorkizunaz, ez. Gogoan dut hori, bi hausnarketa edo, bi gogoeta edo, bi sentimendu partekatu izana, ez, gure artean. Lehena, arrotasunarena eta eskerronarena. Arrotasuna eta eskerrona lehenik eta behin Bildu, ez, ondoren Amaiur, eta azkenik EH Bildu posible egin zuten alderdiekiko eta alderdi horietako jendearekiko, ez.
alternatibako jendearekiko, Eusko Alkartasunako jendearekiko, eta baita, Aralarko jendearekiko, ez? Ondoren haiek ere batu baitziren, ez? Proiektu honetara. Arrotasuna eta eskerona ere, sentitzen genuen, gau horretan, ez? Bueno, bildu berri horri, eta bildu sortu berri horri, aurpegia jarri zioten lagun hoiekin, eta, bueno, zerrendetan, ez? Agertzeko konpromisoa hartu zuten milaka persona hoiekin, ez? Ez baitzen egoera samurra, ondorioak ere, ez baizitezkeen, ez? Samurrak izan, zorionez gauzak ondo joan ziren, baina momentu horretan konpromiso hori hartu beharra zegoen, ez? Eta esan bezala, hemen ehunka milaka lagunek hartu zuten, eta horrek sekulako bueno, arrotasuna eta eskerrona eragiten zigun, ez? Eta azkenik arrotasuna eta eskerrona ba herri honekiko, ez? Gu konbentzituta geunden, konbentzituta hemen egon bazegoela, ez? Herri bat, ez? Eta gau horretan garbi ikusi zen, ez? Hortz egoen beste behin ere herria, herria beti bueltatzen da, hala dio esaerak, ez? Eta gau horretan argi konstatatu genuen hori, bazegoela, badagoela herri bat beste oinetako batzuekin, baina betiko, ez? Ibilbidea, herri honen askapen nazional eta sozialaren ibilbidea azken muturreraino ibiltzeko prestu, ez? Azken hausnarketa edo gogoeta bat ere partekatu genuen, ez? Aktualitate bizikoa dena eta da estatuak boteretsuak direla, baina ez garaitezinak. Zerbait erakutsi baldin bazuen gau horrek hauxe izan zen. Estatuak boteretsuak dira, baina ez garaitezinak. Horregatik, eta bukatzeko, bueno, garai hartan preso ginela, ez, esaten hasi gara, gaurkoan besarkada bat, musu bat, bidali nahi diete, oraindik ere preso diren ehunka lagun horiei, beraien senideei, eta orain esan berri dudan hori, esango diet, estatuak boteretsuak dira, baina ez garaitezinak. Mobilizazioarekin, antolakuntzarekin, konpromisoarekin eta elkarlanarekin lortuko dugu, ez egin zalantzarik, bakea, lortuko dugu askatasuna eta lortuko dugu preso, ieslari eta errefuxatu politikori gabeko etorkizun bat. Eskerrik asko. Eba, ongi etorria. 12 urte. Eta 12 urteko ibilbidean, ba, imaginatzen gorabera asko biziko zenituzten. Orduan galdera da, ibilbide luze edo labur honetan bizitakoetatik zer sentiarazten zaitu arro? Bueno, bai, ez, orain bai. Bueno, bai, egia da, gora bera asko egon dira, ibilbidea luzea izan da, ez zain luzea, baina bai oso intensoa. Eta intensoa izan zenez, intensoa denez, ba, beti daude oztopoak, beti daude gora berak, harri batzukin topatu ginen, txikiak, handiak eta erraldoiak, baina harri guztien gainetik, bueno, ba, ilusioa zegoen eta badago, proiektua zegoen eta badago, eta nik ere gogora ekarri nahi dut gau hori. Nien nintzen egon holtzan, beste pertsona batzuk izan zineten hemen, Peio, Martin, Aitziber, Zuzeu eta Oskar, ni beste aldean egon nintzen ezerita. Horren gogoratzen dut eta olioi perdia jartzen zait. Eta egia da, sentimendu pilo nahaztu ziren horrez. Aserrea, amorrua, tristura, baina batez ere ilusioa. Eta ilusio horrekin jarraitzen dugu, eta hori oso importantea da. Eta arro nago horretaz. Arro nago, ze bere garaian, bueno, independienteak alderdi politikoak ere jarri genuelako dana maiganean, proiektuaren alde sinisten genuelako, eta sinisten dugulako. Eta oso arro nago horretaz. Baina ipatu behar da baita ere, badakit, bueno, beti aurpegia gaudela, aurpegia ezaguna gaudela men, baina txoko askotan, auzo askotan, herri askotan kriston lana izen. Garai hartan egiten da gaur egun ere, baina batez ere garai hartan egiten zen kriston lana hauteskunde programaiteko, zerrendak egiteko,
kanpaina prestatzeko. Ezberdinon artean elkarlana izan zen, eta ados jarri ginen, ze oso errez alfombra gorri bat geneukalako, ez? Dana eginda zeuelako behin erabakia hartuta. Arronago, bueno, EH Bilduan hitza dalako, eta niztasun hori lortzen da alderdi hori esker. Niri zerretzen azpilo esaten didanean, Euskalkartasuna EH Bildun dago? Ez. Euskalkartasuna ez dago EH Bildun. Euskalkartasuna EH Bildu da, sortu da, alternatiba da, bere garaian aralar bazen, gehi alderdian ez diren egonen alderditik etortzen ez diren pertsona asko asko. Hori da EH Bildu, eta hori da aniztasuna, eta hain importantea da horregatik, ez? Eta oso harro nago horretaz. Eta oso harro nago baita ere, bueno, bere garaian landatu genuen hasi hori, orain bihurtu dala izugarrizko baso erraldoian. Landatu genuen hasia eta orain baso erraldoia gara, gero eta zuhaitz gehiago gaude, eta gero eta gehiago izango gara. Eta Euskal Herri, zazpi herrialdetako Euskal Herri independiente, ezkertiarra, aurrerakoia, feminista, gizarte politikan eta justizia sozialan oinarritutako Euskal Herri hori lortzeko, EH Bildu tresna bakarra da, eta oso, oso harro nago horretaz. Ezkerrik asko. Mi azker, Eva. Bueno, Arkaitz aste edo hasiera hartan murgildu da. Eva onainoko bidean lagundu digu. Eta zu, Oskar, hau ematen du roi ebersolariz. Etorkizunari begira jarriko zaitut. Etorkizunari begira. Ez. Nere galdera da, nola irudikatzen duzu EH Bilduren etorkizuna? Ba, eguerdion, garaipena lortzen, dudarik gabe, garaipena lortzen. Me toca hablar del futuro y no tengo ninguna bola, pero yo creo que es justo reconocer de dónde partimos. Y yo creo que aquí oficialmente empezó todo. Yo creo que casi en un escenario muy parecido a este y quizás un poco girado hacia ahí. Y la verdad es que me siento viendo aquí a Pello y a Martín un poco el último mohicano de esa noche, ¿no? Yo estaba subido a este atril también diciendo no sé qué cosas. Pero yo creo que el futuro es nuestro, porque el futuro lo hacen los pueblos. Y yo creo que desde esa noche hemos sido fieles a lo que nos hizo subirnos a esta tarima y a lo que nos hizo empezar lo que algunos entendían que era una campaña electoral, pero que para nosotros era el inicio de un camino. El inicio de un camino que nos llevara a alcanzar el poder para devolvérselo a la ciudadanía, para devolver el poder al pueblo. Y el objetivo, o digamos los carriles por los que queríamos que transitara este experimento que se llamó Bildu primero, que luego fue a Mayura, unas generales, y después Euskal Herria Bildu, tenía muy claro que tenía que ser un proyecto útil, que no nos valía solo con ser la reserva espiritual o el espacio de autodefensa de la izquierda soberanista independentista vasca, sino que teníamos que ser capaces de pasar a la ofensiva, ser capaces de recuperar espacios y de pelear los espacios de poder a aquellos que los han tenido siempre, sino durante décadas, incluso para señalar lo que pudiendo hacer no hacen. En segundo lugar, porque nosotros ya hace 12 años, yo sé que ahora está más de moda, desde hace un año, aunque estén con sus peleas, ya nos planteábamos que lo que había que hacer era unir a la izquierda vasca. Y había que sumar las fuerzas de la izquierda vasca para hacer que el instrumento, que es Euskal Herria Bildu, fuera más potente. Y yo creo que en ese carril tenemos que seguir avanzando. Es decir, el carácter de utilidad de Euskal Herria Bildu no es solo el espacio en el que nos sentimos cómodos, sino que es la herramienta que nos hace empoderarnos y empoderar a nuestra sociedad frente a quienes nos quieren impedir que decidamos libre y democráticamente lo que queremos ser, frente a quienes nos quieren imponer una línea de pensamiento único que nos dice cómo nos tenemos que sentir, cómo tenemos que pensar y a quién tenemos que amar. Y sobre todo, tenemos que ser capaces de atrevernos, y yo creo que Euskal Herria Bildu lo hace, de atrevernos a pensar que este país es tan nuestro como de cualquiera y que este país va a estar en mejores manos si está en las manos de las clases populares de este país que si está en las élites centradas en los consejos de administración de torres muy altas como una que hay por ahí de Iberdrola. Y esa es la dinámica que vamos a seguir, y yo creo que es la dinámica que en Euskal Herria Bildu se tiene interiorizada y es la que nos puede llevar a la victoria. Y yo creo que si aquí empezó todo, aquí también hay que empezar la nueva fase de Euskal Herria Bildu que nos lleve a alcanzar más poder. También en Bilbo, aunque parezca un sitio difícil,
para Euskal Herria Bildu tenemos que empezar a recuperar posiciones y a quitarle posiciones con María, con Garasi, con Jabocha, con la gente que va a la lista, para recuperar todos esos espacios de poder. Y la última idea que quisiera transmitir es una que no en ese momento ya venía de antes, pero seguimos teniendo muy presente porque nos la mandaron en un audio, porque no podía estar presente, y la pusimos en un meeting. Creo que a la persona que nos mandó el audio le supuso algún castigo en el centro penitenciario mandarnos ese audio, pero nos decía algo que tenemos grabado a fuego, que es que no nacimos para resistir, que nacimos para vencer y que vamos a vencer. Bueno, eta orain, bueno, baina leno, txikitan egin zirela, gogoratu naiz, gogatzen zarete orduko sintoniarekin. Bildu gara, bildu, gogatzen zarete, ez da? Bai, hori, Aitor Gorosabelek, zutagarreko Aitor Gorosabelek eta Miren Amuriza konposatu zuten sintonia ura, eta nola baitere gau hartatik irten zan, letran esaten zan, gau amaitu da, ez gaituzte izildu. Bere alaz izen kampaina, beken egin zen handik egun batzuetara ekitaldi erraldoi bat, eta bikek josuten. Bildu egin gara, batetik, gara bildu, bildu gara bildu, bildu, ehatze bildu. Eta zein egokien ehatze bilduren proiektu politikoaz berba eiteko bere koordinatzaile nagusia baino. Arnaldo Otegi, mesedez, urbildu. Guardión Bilbo, hemen ongi aipatu izan dudan bezala Arkaitzek eta aurkezleak ere aipatu du, gu fisikoki ez geundela hemen, gau hartan, kartzelan geunden. Gu kartzelarekin batzuk, Euskal Herrian askok, badaukagu oso harreman berezia. Eta horrekin hasi nahiko nuke, nire etxean adibidez argazki albunak errepasatzen direnean, nire seme alabek txikitatik, berozain txikitatik, argazki bat ikusten dutenean familikoa, eta ni ez nago, segituan esat dute, ba, aita kartzelan egongo zen. Bai? Eta hori tokatzen da urtez urte askotan, ez? Eta gero badago beste gauza bat aipatzeko kartzelari buruz, eta kartzelatik ateratzen ginenean askotan galdetzen ziguten, kartzela zer da, eta ez da erretza planteatzea kartzela bat zer dan, eta behin errefuxiatu siriar bati entzun nion, errefuxiatu kanpo batean zegoela, esaten zer da errefuxiatuen kanpo bat? Errefuxiatuen kanpo bat da egun bat etengabean errepikatzen den toki bat. Beti egun berdina da. Eta hori da kartzela. Zorionez, gaura ezberdina izan zen guretzat. Arkaitzik aipatu du. Oso ezberdina, eta hori guretzat oso oso importantea izan du zen eta postu gintuen, eta zentzu horretan oso eskartzekoa zen, egun horretan monotonia nola baitere apurtu egin zela. Kartzelako ez bakarrik gure ziegetan, baizik eta Euskal Herriko eta Estatu Espainoleko eta Frantseseko kartzela askotan. Ez? Zer egin genuen gau hartan? Magia egin genuen gau hartan. Erditze bat posible egin genuen gau hartan. Gau hartan etxe bat eraiki genuen. Babestoki bat. Gau hartan eskaintza bat loratu eta eraiki genuen herri honentzako. Aberri askatasunean eta berdintasunean oinarritutako etxebizitza bat egin genuen. Denentzat irekia, borondatezkoa, militantea, konprometitua, herri honekiko leiala, herri langileekiko konpromiso ugari eta toki askotan frogatu duena. Aquella noche, que es una noche en la que también cabe recordar,
y luego me referiré a ello, que 11 personas en Madrid decidían si sí o no los vascos en nuestra nación, en nuestra patria, en nuestro país, podíamos presentarnos o no a unas elecciones. En aquella ocasión histórica, lo que hicimos fue construir una casa, un frente amplio, con un programa de mínimos. Hay gente que ahora cree que eso son cosas de mucha actualidad. Hace mucho tiempo que estos partidos políticos, junto a Aralar, hicieron posible una cosa que en este país no suele ser fácil de hacer, y es ponernos de acuerdo entre diferentes con programas de mínimos. Y eso solo se hace si se tiene la suficiente responsabilidad con el país, si se tiene la suficiente conciencia del momento histórico y si se tiene la capacidad de entender que esta casa no son unas siglas políticas. Esta casa es un proyecto para el país, es una oferta para el país, es una invitación para el país para hacer un país mejor, más justo y más libre. Eta zenba gauza egin ditugu, ordundik ona. Ego Euskal Herriko biri buru gobernatu ditugu. Hainbat eta hainbat proiektu jarri ditugu mai gainean. Amerikanak ere jartzen ditugu, aspaldi. Gaur ere, kriston beroa dagota jarri dut, bestela beste batzu zertaz hitz egingo dute. Proiektu hori gabe daudenek, alako tontakeritaz hitz egiteko beharra dute. Guk ez, guk hitz egiten dugu, herriari eta herriarentzat gure proiektu politikoaren inguruan. Eta azkenean, onartu egiten dugu herriak erabakitzen dula. Ta herriak azken finean bakoitza jartzen dula bere tokian. Eta guretzat hori ohore bada, guk hori kiroltasun demokratikoarekin hartzen dugu. Ez da guretzat arazo bat. Guk babesleku bat, eskaintza politiko bat, etxe bat, eta proiektu eta helmuga bat eskaintzen diogu gure herriari. Gure herriari dagokiolako bide bat egitea. El proyecto de H. Bildu, no las siglas de H. Bildu. El proyecto de H. Bildu es el proyecto que hay que batir, que hay que socavar, que hay que debilitar por tierra, mar y aire, permanentemente. Pero no combaten unas siglas políticas. Eso sería lo de menos. Lo que combaten es un acuerdo y un proyecto que no cuentan con el favor ni de los poderosos ni de los grandes medios de comunicación. Porque el nuestro es un latido del pueblo, es un latido popular, es una mano tendida para hacer un camino de liberación nacional y social. Y es un puño cerrado que se ha construido con honestidad, con compromiso y con lealtad con el pueblo trabajador de este país. Eso es EH Bildu, mucho más que una sigla política. Eta batzuk horregaitik, oraindik ere badute amets bat, eta da Euskal Herria Bildu igatzea, Euskal Herria Bildu ahultzea, eta kasu horrekin, zen eta orain dela gutxi jakin izan dugu, Alderdi Popularreko nagusia fiskalak eta fiskal ezberdinekin bildu egin dela Madrilen. Eta zertaz hitz egin dute? EH Bildutaz hitz egin dute. EH Bildu da beraientzat arriskurik nagusiena. Eta zergatik gera arrisku bat beraientzat? Guk, beraiek inposatutako, 40 urte luzez inposatutako proiektu politikoaren kontra gaudelako. Guk, herri hau antolatu egiten dugulako. Guk, herri honi kontzientzia ematen diogulako. Guk herri honen kontzientziarekin gauzak aldatu nahi ditugulako. Horregatik igatu nahi gaituzte, baina ez dute lortuko. EH Bildu eta bere proiektua oso sustraitua dagolako gure herrian. Por eso, como decía Óscar, hay que seguir haciendo camino, sin perder nunca la sonrisa, porque desde nuestro punto de vista, como en aquella noche, la izquierda independentista vasca también es capaz de hacer magia, popular, de hacer, como decía Arkaitz, doblar la mano a estados que son, sin duda, muy poderosos. Eta egia da, aurrean zehar daukagun lana, oztopoz beteriko lana dela, noiz ez da izan horrela. Baina hemen gaude, eta gau hartan bezala, gau haretan magia egin genuen, magia herritarra, euskal magia herritarra egin genuen, eta besarkatu ginen, eta negar egin genuen, eta barre egin genuen, eta guzti hori posible egin genuen gau hartan.
ni konbentzituta nago. Datorren 28an, gauza bera egingo dugu hainbat herri eta hirietan. Magia egingo dugu berriz ere hainbat eta hainbat herrietan. Eta negar egingo dugu. Zoriontasunak ematen duen negarra. Eta barre egingo dugu. Eta besarkatuko gara. Eta berriz ere datorren egunean aurrera egingo dugu. Horregaitik, maiatzaren 28an, behekoek irabaziko dute. Behekoek irabazi dute. Eta jai herritarra egingo dugu, hainbat eta hainbat tokitan. Eta datorren egunean berriz ere lanera. Berriz ere herri hau eraikitzera, berriz ere herri hau askatzera. Aquella noche, mira que tenemos capacidades, pero aquella noche hicimos magia popular. Magia popular euskaldun, euskaltzale, independentista, soberanista, feminista, ecologista y de izquierdas. Frente a 11 personas que decidían en Madrid si el independentismo se presentaba o no en estas elecciones, como si el independentismo necesitaría el permiso de nadie para poder presentarse en este país, hicimos magia popular y nos abrazamos en este arenal y lloramos de alegría y también nos reímos y también nos felicitamos por el trabajo que habíamos hecho. Yo estoy convencido de que en los próximos meses y años habrá muchos obstáculos en el camino, pero este es un camino que hay que recorrer. Y estoy convencido y convencido, pero profundamente, que el próximo día 28 nos vamos a volver a abrazar, nos vamos a volver a reír, seguramente vamos a volver a llorar de alegría en muchos pueblos y plazas de este país. Estoy absolutamente convencido de que el próximo 28 ganamos los de abajo, ganamos los de abajo, y que convertiremos el país, en este caso el sur del país, en una gran fiesta popular. Eso es lo que hay que hacer posible. Y el día 29, todos y todas al tajo, otra vez. Porque esto no acaba hasta que seamos una república popular, una república vasca de iguales desde el Ebro hasta la Dur. Y ese es el camino que hacemos sin perder la sonrisa. Kiroltasun demokratikoarekin, gu pozik egiten dugu lan, guk postasunez egiten diogu aurre estaduei, guk irribarra galdu gabe egiten diogu aurre zailtasun guztiei, kartzelei, erbesteari, deneri. Zerraitik, badaukagulako konpromiso bat herri honekin, eta konpromiso hori gauza guztien gainetik dago. Horregaitik, 28an herri festa egingo dugu, bekoek irabaziko dugu, abertzaleak, independentistak, ezkerrekoak, eta 29an bidean jarraituko dugu azken helburuak lortu arte. Beraz, animo asko eta utzi goiari. Bukatzeko Martinek bota zuen oihuarekin bukatu nahi dut. Entzun gaitzatela ongi, ongi, denek, parean daudenak, komunikazio medio haundiek, boteretsuek, entzun gaitazela oso ongi. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora!